garaizekin usten zaituzte. Eskerrik asko guztioi, egunon guztioi, eskerrik asko Asun olako loreak botatzeagatik. Espero dut altura horretan eta mail hori gainditzea. Asunek zioen bezala, azken urte guzti hauetan egin den lanari esker, aukera historikoa ireki da Nafarroan. Horregatik, nire interbentzio honen hasieran zoriondu nahi ditut, azken legegintzaldian, lan instituzionala aritu izan diren eta aritu izan zareten hemen asko bait zaudetelako, gizon eta emakume lan instituzionala, bai parlamentuan, bai udaletan, lan hori, lan nekea, lan isila askotan egin duzuen lan honengatik, mesedez, barkatu, bene-benetan zorionak. Azken urtetako lanari jarraipena eman behar diogu, bai, baina hori baino gehiago aldarrikatu dugun aldaketari bultzada berri bat eman behar diogu. Bai ala bai, oraintxe da unea. Oraintxe da Nafarroak hitza hartu eta erabakitzeko garaia. Oraintxe da aldaketaren alde lan egin dugun gizon eta emakume guztion unea. Oraintxe da garaia aldaketan hitza gauzatzeko. Elkarlanean eta bazterketarik gabe adostasunerako prestatutasun osoz Nafarroa berria nahi dugun herritar guztiak izan behar dugu aldaketaren protagonista. Inoiz ez bezalako aukera dugulako gure aurrean. Nafarroa berria, etorkizun berria, eraikitzeko aukera dugu eskuetan eta arduraz eta ilusioz heltzen diogu erantzunkizun eta erronka horri. Helburu argia dugu hurrengo hauteskundetarako. Nafarroan benetako aldaketa egi bihurtzeko ezinbestekoa lehen urratsa UPN-etik, UPN gobernutik ateratzea izanen da. Eta horretarako gehiengo berriak artikulatu beharko ditugu parlamentuan. Gehiengo berri horretan Euskal Herria Bilduren parte hartzea funtsezko izango da. Aldaketa politiko eta sozial bat emateko Asunek esaten zuen bezala bermea garelako. Bermea gara, gurea bestelako eredua delako. Ezkertiarra, soziala, aurrerakoia, parte hartzailea, euskaltzale eta kultura demokratikoan oinarrituta. Gu gara aldaketa anitza horren ezinbesteko parte bat. Guk, Euskal Herria Bilduk, Nafarroako gehiengo sozialaren beharrak asetuko dituen eredua eraikitzeko gaitasuna, konpromesua eta determinazioa ditugulako. Erakutsi dugun udaletan, erakundetan eta kaletan. EH Bilduren proiektua etorkizuneko proiektua dela eta badakigula gure politikak eta gure eredu berria irmoki defendatzen aurrera eramaten. Porque tenemos un nuevo modelo para Navarra, somos la garantía del cambio político y social. El nuestro, como decía, es otro modelo, es un modelo de izquierdas, es un modelo plural, es un modelo social, es un modelo progresista, euskaltzale, participativo y democrático. Un modelo que además viene avalado por el trabajo que ya venimos realizando en los ayuntamientos e instituciones, en los que ya hemos podido ponerlo en marcha. Ha quedado demostrado en aquellos ayuntamientos e instituciones en los que hemos gobernado que el proyecto de Euskal Herria Bildu es un proyecto de presente, es un proyecto de futuro y sobre todo, como digo, es un proyecto de futuro. Pero sí quiero decir que somos personas de fiar, que la gente sabe que no vamos a meter la mano en el cajón, que la gente sabe que no vamos a cobrar dietas tipo cajas de ahorro, que no tendremos visas opacas, que no crearemos chiringuitos para financiar a nadie, que no vamos a actuar de torquemadas censurando libros por razones ideológicas. Frente a ese modelo rancio, corrupto y caduco de UPN, queremos construir otro en el que las personas sean el centro de nuestra actuación y nuestra preocupación. Nuestra actuación frente a la corrupción será implacable. Si hay alfombras que levantar, que nadie dude que las levantaremos, que las sacudiremos y que las limpiaremos. La ética y la transparencia en la gestión de la administración foral serán nuestras guías de actuación. Euskal Herria Bildun eraiki nahi dugun Nafarroa berrian pertsonak lehenetsiko ditugu.
gure ingurumenarekin oreka bilatuko dugu, gure kultura eta gure hizkuntza sustatuko dugu, eta askatasun eta eskubide ororen berme izanen gara. Gaur ez da eguna programa hitz egiteko, gaur ez naiz luzatuko ze hoiekin, baina bai, bi aipamen egin nahi ditut. Lehenbizikoa, gure proiektuan pertsonak lehenetsiko ditugula esan dut. Eta uste dugu bere eskubide bermatzeko eta dituzten arazoei aurre egiteko. Pertsonek enplegu eskubidea dute, pertsonek etxebizitza behar dute, osasungintza unibertsala pertsona guztiendako izan beharko da. Zerbitzu sozialak, unibertsalak eta doakoak izan beharko dira behar dituzten pertsona guztientzat. Eta bigarren puntua, eta bigarren aipamena, eskubide eta askatasun ororen bermea izango garela esan dut. Eraso, inposizio, izun eta debeko guztien gainetik, Nafarroa arlo guztietan demokraziratu beharra dagoelako. Eta bereziki, Nafarroako gizon eta emakume guztiek, langilek, gazteek, baztertuek, erretiratuek, denetariko eragile kultural eta sozialek, baita enpresariak ere, herritar guztiek hitza eta erabakia izatea bermatuko dugu. Nafarroaren etorkizuna hemen, Nafarroan, erabaki nahi dugulako. Nafar guztien artean erabaki nahi dugulako. Gure ongizateari eta etorkizunari eragiten dioten arlo guztietan parte hartu eta erabaki nahi dugu. Eta hori da hain zuzen ere, Euskal Herria Bilduk aldaketari eskainiko diona. Guk politika egiteko era beste eredu bat izan nahi dugu. Parte hartzean oinarrituta eta Nafarroako herritarren erabakitze eskubidean errespetatu eta defendatuko duena. Esaten nuen bezala, oraintzen da aldaketaren eta Nafarroa berriaren unea. Denon artean lor dezakegu eta lortuko dugu. Gora Nafarroa berria! Gora Euskal Herria Bildu!